emanaldia etzan hona izan, baina, bueno, hori izan da kargatu. Bestela, kirol arlotikan ze balorazio dut? Balorazio generala oso ona izango bake, ja hasiera batetik ekarri dian nivela batikan, hori dana erakartzia honea Zumaiako herri txiki batea, nahiko importantia izan dugu guretzat, bai nivel aldetikan, eta baita ere, gero jendea erakartzeko aldetikan, adibidez Pierre Luis izen batek, erakartzen dik, bisitasun bat, txapelketari. Olatuak atzo lehenengo egunean, nahiko eskaxak izan zian, Ibarraize latza eduki genian hemen, baina, zorionez, gaurko egunez kondizioak aldatu ditu pixkat, eta olatu batzuk erten dira goiz samar, nahiko onak, eta gero, marea kontuakin pixkaten naiz eta aldatu, nahiko polit junda eguna, eta balorazioa nahiko ona, ingo nuke. Gero finalian, Zumaiar, eta azkenean, frantzesak erabendik, ez? Bai. Zuzia maila handiko raider bat. Bai. Bueno, hori, tipua frantzesa aurreko urtean munduko txapelduna izan dek, bizitza guztian krak bat izan dek eta jarraitzen dik izaten, da guain gontan etzin nahiko eskutzi jun itxea, no? Eta esango zian, hemen bi herriko hauei etziet utziko ez da bat. Tipua ondo ibiliek, suertia eukidiken edo ez etzaki, baina bi olatu honak hartu iskik eta horiekin ja akatu intziguk. Nahi hasiera batean kombinazioa utzi ziak, da hor bila ibili nau bat bestea, baina enian bilatzen oso nikan nota alturako eta azkenian batekin pixkan murriztu ja, baina, guztua egoteko moa, azkenian bigarren batekin. Eta bihar, Puerto Rico haua? Eta bihar, traje puta hemen etxian laga eta traje bainotan. Espero jateotia egun bukaera, baina viaje luze xamarra, txapelketa hori garrantzitsua guan baitarinik preparatibo moduan hartu nahi nian, baina oso serio. Eta enitzak oso desilusionauta lehenengo ez diatelakoin. Bigarrengo postua nahiko ondo zagok, eta nahiko guztua gehatzeko moduan etxian bigarren, da nire lagun Rodrigo Solairu hirugarren indare bai.